Ongi etorri guztiei segi Pilotan txokora, gaurkoan gurekin Asier Jaramendi mutrikuarra, eta segurazki ezagutuko duzen orden, mutriku bezalako herri txiki batean sortua, eta mundu mailan futbolaren bidez ezaguna egin zeguna. Asi, ongi etorri. Eskerrik asko. 34 urte, esan dugun bezala, esperientzia handiko pertsona eta futbolaria. Esperientzia guzti horretan, Realean, Real Madrid, Asi, zein izan da zure garairik zailena? Nik igual, nire karrera futbolistikoan, nahiko luzi izan dela, bi zati bereziko nintxuke, ez? Azkenean bat, guztu Real Madrid salto inoan urtia, hori, azkenean zaila izan zen, dana, ez? Lehenko aldiz etxetik anerten, laguna, familia atzian laga, mutriku bezalako herri txiki batetik Madrid bezalako hiri handi batea salto, Real Madrid zekan dimentzioakin, olako ekipota saltoen, azkenean buruak erabatea jolazte izu, eta hanik momentu hartan hori gana ikusitza bai sufritxu noan, alde hortatik buruz, eta bestalde, beste momentu zail bat izan da, Realian azkenean eukideten lesioak, ez, bata bestien atzetik, azkenean beste egitxe, urte terdi, bi urte barruan, partidu oso gutxi jolazten dituen, ez da, bosei, eta beti minakin, eta azkenean beti pentsatzen zure, ez, beti pentsatu izan dut, ez, mina pasajero dela eta pasauko dela, baina ez da erreza, ez, mina beti hor dagoenean eta esasunean juten. Orduan, karrera guztitxan zehar, bi momentu horiek bereziko nitzuke. Bi momentu horietaz hitz egingo dugu, guazen astea lehenbizikoarekin. Esan duzun bezala, hemen Realean kapitaina zara, kiston denboraldi egiten duzu, eta batean liderra izatetik, taldeko liderra izatetik, Real Madrid fitxatzen zaitu, uste dut gainera ordu arteko Espaini mailan jokalaririk garestiena, bai, horre guztia dakarren prentsa eta guztiarekin, eta sartzen zara bestuario batean, non dauden Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, Karim Benzema, eta ja zure arloa, zure papera pasatzen da lider izatetik, hemen bat gehiago izatera. Nola kudeatzen da hori zelaian batez ere? Bai, esan ezun bezala, ez? Esan izan erreza. Azkenean, urte nitxula junitzen Real Madrida, eta esan ezun bezala, azkenean hemen konfiantza totalanak neure buruan gan, baina, karo, azkenean gauzak ondo dihoa zenean, zuezea paratzen hortan pentsatzen, ez? Eta, karo, Real Madrida junitzen ean, lehenengo hilabetetan pare bat lesioekin itxun, azkenean igual, presioa o pasauzan danan ondorioz, eta horren arira, azkenean, entrenamentu batzuk galdu nitxun, ekipotikan kanpo nintzen lesio dute honitzalako, eta hasi nintzen ean, oso ondo ere nintzen egon. Eta hortxe hasi nintzen, ez? Neure buruiko pixkate dudatzen, benetan balixo noan, o ez, o separatzen zaten, baina ordura arte olako ize esaten pasau, eta enak izan zertzan, ez? Gauza berrexo esan niretzat, eta esan izan erreza, baina, azkenean, bertako jendian laguntziakin eta, aurrea ateatzea lortu noan, eta beti zatet, ez? Azkenean olako esperientzatik geixu ikastezu, gauzak ondo dijo esenean, baina. Hori da. Zuk esan duzuna ez, leheno automatikoki dena konfiantza, dena ongi jokatzen, dena ongi doa, eta batean ezagutza falta hortatik gainera, esan duzuna 23 urterekin, zalantzak, balioko dut, ongaterako da, presioa. Uste duzu gazteak ongi prestatu daudela psikologikoki? Bai, nik uste gaur egun, gaztiai gero eta geixo erakustezakuela, o preparatzen dizuela ez bakarrikan arlo fizikoan. Ni gaztien ditzan, endai hain zarra, baina, gaztien ditzan nian eta hasi nitzan nian, ez, arrobiko talde horietan, basaka bere garaiaetan psikologa, baina azkenean buruai
gaur egun besteko importantzia ez zuen ematen, ez? Prestatzen zuen fizikamente ondo egotea, asteburuan renditzea, baina egixara azkenean denborekin dano kontrolo gala muskuleik importantiena buru dela. Eta gaur egun, bai doz ez, bai arrobixan eta bai lehenengo ekipuan, arlo horrei bentsat importantzia handi bat ematen. Neuk ere ustez importantiena hori zen dela. Kirolariak bere errendimendu maksimoa bilatzen du beti, izan edozein kiroletan, horretarako deskantsua, nutrizioa, arlo fisikoa, arlo mentala. Zer da garrantzitsuena, arlo mentala edo arlo fisikoa? Azkenean danekiko oreka bat bihar da, ez? Zintze hone fisikamente a tope, gero konfiantzaik espaldi marakazu. O konfiantza asko euki eta ezin dezu ehoz ejan. Orduan, nik uste balantza egoki bat bihar dela, eta gaur egun ja, puzliak azkenean puzleko piezak nahiko ondo enkajatzia lortzen dugu, baina, azkenean nik uste importantiena buru dela, ez esan eten bezala, azkenean horrek emateizu gauza bat ondo pentsatzia, gaizki, zalantzak sortzia, konfiantza total eukitzia, orduan, gaur egun zorionez behintzat horreire importantzia asko ematen, eta esan eten bezala, hola, gauzak lortzia arrazo izaten da. Zuk hasi zure kasuan nola lortu zenuen konfiantza hori bereskuratzea eta berriro disfrutatzen hastea futbolaz? Esan eten bezala azkenean 23 urten ditxula junditzen Madrira, eta orduan txasin ditzen boriana jasaten, ez? Bertan, momentu haren ere esak, ez psikologoik, ez coach, izez. Baina justo beste gauza askotan laguntzen zigun bertako langile bat, beha gaina justo hau izan zen, Saskibaloiko jokalaixa, Estudiantes eta Real Madrilen, baina bertan Real Madrilen esan dedikatzen arlo horta. Baina behi guztau itxasakon da, azken niri pixkate burumakur ikusi zian, eta laguntzeko asmotan etorrezaten, eta azken nik konturo gabe, zen nire azkenean nire sentimenduak barriletxekoen nahi da, neu gordetzekuak. Baina, konfiantza bat hartu ginen, neu ere, pixka zabaltzen hasi nintzen, behakin izketan, eta orduan txea nintzen ezautzen mundu hau. Eta orduikan aurrea, azkenean importantzia handi eman dio, eta gustatzen mundu bat, beti pentsau izan dute ikastia horren inguruko gauza, baina, azkenean guztetat ez, irakurtzia eta... Egunen baden. Oendik antzegi futbolen. Autokonfiantza zegia, autoestima, zenuen gara hartan bestuarioan autokonfiantza handi bat zuen pertsona bat, Cristiano Ronaldo. Eta ze gomendio emantzizun Cristiano Ronaldok? Azkenean, nik uste, Realeko bestu eixotik berta salta handi bat dagoela, ez? Realian, geixo, alkarre, geixo zaintzen geha, o geixo animatzen gehan, azkenean bakoitza, erreile batekoa da, bakoitzak bere objetibo pertsonala ditxu, eta nahiz da bestu eixo ona izan, bestera batean mogitzen da, ez? Eta, ez dut esango apoioik handa esakabulago, baina, azkenean ez da relazioak ez dietxen hemen adibes Realik mesela. Zein da aldagelaldetik diferentzia handiena Errealean egon edo Real Madridin jokatu? Bai, diferentzia bado, ez? Azkenean ni natorren klub batetik, azkenean jugore asko gaztetetik ezautzen ditzutenak, o bentsate, Donosti inguruan, o Gipuzkoan hasi ganak, eta horren naizta ez, etero realeko, asko realeko garro bitxikan igota, ez? Naizta ez, danak azkenean kultura batetik handatoz, eta pentsamentu bat, eta azkenean nik uste danok berdintzu gehala, ez? Zaten bezala, Real Madriden bakoitza munduan alde batetik handator, bakoitza bere kulturatik, bere goitxuretatik, eta azkenean naizta harremanak txarrak zian, segunak zian, baina ezan berdina, ez? Eta gero bestaldere zeu esan ezun bezala, azkenean Real Madrid objetibua urterokoa dana irabaztia da. Eta hor azkenean bakoitzak ere bere objetibua ditzu, eta zainketa aldetik handere, garai hartan
handixa zen, eta baina, bueno, gaur ere uste gaur egun ere Reala alde horretik ere asko zirala. Ni, bueno, endala ja 10 urte, 11 urte junditzen Real Madrid eta, bueno, oraindik ba Reala azten zegoen, segundatik bueno, orduan 3-4 urte atzea igota eta, bueno, ja gaur egun Reala klub bezala asko zira, eta, bueno, orduz Espainiako ligan nik uste azkenean importantienetarikoa dela bai, eta aspektu hori danetan ere ikertzen da. Aixi, esan duguna, kulturalki oso ezberdina da, bai, zu mutrikuarra, hemen zaude, bueno, familia, lagunak, dena uzten duzu, beste klub batera zoaz, non gainera Real Madriden, batzuentzako, bueno, arerioa o kritikatua, nola kudeatu zenuen besteen kritika edo kanpoko prensa edo Realeko zaletu askoren aldeko, bueno, mespretxua, ez, Real Madrid joategatik? Bai. Bueno, izan nik inoiz pentsau, ez, burutik ganesa pasau inoiz Reala guztia, baina momentu hartan, horixen, azkenean Real Madrid etorri zaten, eta bueno, esan den bezala, enoan usten duk ere, eta beti izan dut, azkenean noala uste Reala utziko duanik, baina bueno, azkenean, futbolistikamente azkenean badakigu Real Madrid ere munduko ekipoik onetarikoa dela, urtero titulo da nahi txikan burrukatzen ibiltzen dela, eta momentu hartan, bueno, Reala ere ezaguan oso ondo, ez da guain bezala, eta bueno, kanteranuak ere zian baloratzen, gaur egun baloratzen dian bezala. Bueno, dana balorau zan, eta bueno, hola suertau zan. Egixara gero azkenean, bueno, azkenean bakoitzak bere iritzixea daka, eta bueno, azkenean gu beti espuesto, ez, beti telebistan o jendian ahotan, eta bueno, normala da, ez, bueno, bai kritikak jasotzia, o ondo etxen bazu ere, zurekiko ondo etxe izketan, ez, azkenean zanetan bezala espuesto bazuz, dan alda pasau, eta bueno, hori ere azkenean gitxineka, jakin itxezu zela eraman, ez. Ze aurko emango zenioke gazte bati non, adibidez, edozein amets duela bizitzan, bai? Amets badu, baina badaki amets horren borrokan, kritika jaso beharko dituela, edo beldurra izaten da, ez? Joder, ez nahiz onartu izango, edo ni beti dut, bai frakasatzea edo bai destakatzea, bai, bakardadean zaude. Orduan, ze aurko emango zenioke gazte bati bere amatxeren borroka hortan, bide horretan? Bueno, azkenean nik uste gaur egun importantzia asko ematen dixeula jendiak ze esan, ez? Eta azkenean ez da birau behar hori, ez? Jendiak ze esan. Bakoitzak zuri xe guztauko erazu, niri beltza, eta ze importari, ez? Da, noi esako guztauko beltza, eo rosa. Bakoitzak bere guztu daka, bere objektibo daka, bere ametsa ditu, eta nik uste politxa dela, ez? Behin biziko, horren bila jutia, eta, bueno, bidian jendiak nahi duan esatia, baina, bueno, azkenean zure jendia zurekin baldin bakazu, ez da problemaik. Kritikaz hitz egiten hasi garela, gaur egun iruditzen zait gero eta gehiago kritikatzen da eta errezago. Zaletu askorentzat, nola diru asko irabazten duen futbolariak, onargarria da kritikatzea edo zer gauza esatea, nola kudeatu izan duzu kanpoko kritika hori? Bai, azkenean egisa da, ez? Bueno, bai afizionatu edo jende asko ez dela konturatzen ere, azkenean espuesto zen pertsona, ose kirolai, o beste ose pertsona ere, azkenean, hoxen, danan gainetik pertsona dira, ez? Bueno, bere etiketik ere, futbolistia, pelotaixa, o enpresako jefia, o ez da gitxe, ez? Baina azkenean horiek ere pertsona dira, eta danarek presioa, ez? Igual beste baten da burua jaten, ez dakit, igual hilabete amaiera zela, o hipotekia zela pau, bueno, igual beste deportze batzek arras hori ez daka, ez? Baina bai daka beste batzuk. Eta azkenean danak pertsonak eta danoi aldi guen zehozerrek salto. Bueno, esan den bezala, azkenean ikasten jute zea bai, presio hori zela eraman, eta bueno, gero inguruan ere gero eta jende gehiago dakazu zuri laguntzeko prest, eta azkenean beti eskau behar da laguntza bat, bueno, arazu etortzen denean, jakitzeko bintzate zela infrente, ez? Hori da. Helburutaz hitz egin dugu, ametxetaz, Real Madrida joaten zara, eta helburua lortu zenuten, 10. Championsa.
Zer sentitu zuen Asierri Arramendik momentu hartan? Bai, posa, ez? Posa, baina gixara, azkenean, ja klub baten zozenean, ugadi ez ezin sentitzen horrelako posa parti bat iraztegoan. Realen irazten nuen parti bat, eta, zan, da Madrid zan, obligazio bat isa, ez? Partidu guztixak irabaztia. Posa handiz izan zen, ez? Azkenean Real Madrid urte askoan zagoan la décima horren zain, eta posgarri izan zen, ez? Baina, egiz esan, geixo nik Realeko izan da, geixo sentitzen duan, ez? Realeko garaipen bat, o eose lortzia Realakin. Disfruta ginen hori ere, eta listo. Iruditzen zaizu gaur egun jartzen dela exitua edo hau irabaztea bestea eta beti gero eta gazte gehiago daudela ustez zoriontasuna bilatuko dutela zerbait lortzen edo eta benetan dagoela ni bentsat ikusi duna zoriontasuna nor izatean da hau dago zu lotuta esan duzunarekin askotan ni nire balorekin eta badatorrenarekin askoz ere zoriontasun sentsazio handiagoa Errealarekin Real Madridekin Championsa edo beste helburua lortzea baino. Zenbatean dago zoriontasuna barne lasentasunarekin lotua eta ez kanpoko helburu edo objektiboak lortzearekin? Azkenean lehen egin dugu izketan, ez? Ametza itxikan eta politxara ametza gukitzia, ez? Eta ametz horren bila jutia. Baina azkenean ametz horrekin ez du disfrutauko bizu prozesuan, ez? Pasoz paso, zikoaz bizitzan pasuak ematen, eta azkenean ametza baldin mara, gaitza izango da, aldezu lortu ez, baina prozesu luze bat izango da. Importantiena azkenean prozesu hori dana bizi eta disfrutatziara, ez? Ni Realean hasi nintzen ere 11-12 urtekin, eta nire ametza beti izan da Realean jolaztia, ez? Baina azkenean asko disfruta horret, ez? Gaztetako urte horietan, prozesu horietan, jende asko ezautu, lagun askoen, torneo batea jun, ez da gitz, azkenean, Realea iatzik ere, estone satisfazio bat, baina beste guztixean espanduan disfrutauko, nik uste ametza aspalditxikan baztertuko nola, ez? Orduan, nik uste importantzia gehiago biharrek zeula bizitzako horretan nahi. Azkenean disfrutatzen duzun hori, zenek ez du errepikatu nahi, eta errepikapen horrek ematen dizu ona bilakatzera eta amets hori errealitate bilakatzera. Real Madrid hitz egin dugu, Asier bueltatzen da, Errealera, etxera bueltatzen da. Nolako izan zen itzulera? Azkenean momentu hartan, zen den bezala azkenean Madrigan pixkate sufritxi noan ez, konfiantza aldetik gaz, nire buruiko ere zalantzak nitxun, eta panak izan azkenean Reala bueltauta nire etxea, konfiantza hori berriz etorriko zala, ez? Ere gara izan erten nintzen nian, esok esan duzu bezala, batzuk ulertuko zegoen, beste batzukiko, kritika dutua izan nintzen, baina, panak izan bueltauta, egoera horrei bueltia eman, niola. Ezken, eta ditzen naiztan igual konfiantza hori galdu, hemen konfiantza hori nakan, ez? Nire burugiko, bestela seguru nintzale etorriko. Eta, gehixen bat horri txikan, ez? Atzea botata, ikusi noan zela disfruta ondoan hemen, zela sentitu nintzen eta horretxikoan buelta nintzen batez ere, ez? Azkenean, handikan Real Madriden aukera asko dakazu beste ondoa juteko, baina momentu hartan sentitzen duana hori izan, ez? Etxea buelta, disfruta neure jendeakin, neure lagunakin, azkenean ekipoen ere zian taldekideak, zian taldekideen gainetik lagunak, orduan, bestera batea bizi, eta izan uste eta asmau gino, ez? Asko disfruta honan gero urte horietan, gero handikan bueltan beste 8 urte honai hemen, eta posik honai. Kapitaina etxera bueltatzen da, Errealeko kapitaina. Zeintzuk dira, Asier, kapitain bezala, ze balio nahi zenituen transmititu gazteiri, edo zeintzuk dira kapitain batek Realen eduki berrituen balioak? Nik uste danan gainetik errespetua dela, ez? Danak maila berdinean tratau, eta gaina azkenean zeuk ere taldekideai
dakasun baloriek transmititzu behar jozu, eta klubak zuri erakutzi dizun balore horiek, ez? Baina, bueno, dan gainetik azkenean errespetua. Eta askotan, taldien interesak zurien gainetik ipini, ez? Hori, ez da erreza askotan, ez? Zen eri pasau izan zate, azken tramo honetan, pixkat gutxio jolazten, azkenean dugu ere barrutikan sufritzen, baina, karo, ezin dezu erakutzi, ez? Zeuk ere, ejemplo bat izan bizu danantzat, eta nahi lagundu, azkenean gazte asko datoz betikane bai, eta zuk jasan izan duena aldeue jasan bai. Orduan, bueno, nik uste ere irakasle honak eukiditxutela negu gazti izan itzanean, eta, begiek transmititxuta pasaudien baloriak, saia gazti pasatzen, eta, nik uste, naizta danak kanteratik etorrianak eta gaztiak kanpotarrak eta realean baloren aguki, lehera importantia da, behaiek ere urrengoai pasatzia, ez. Esan duzu bezala, kapitain izate horre eta balio horiek erakutsi nahi izateak, bere alde hona badu, bere alde txarrare bai ez, zuk esan duzuna, igual sufritzen nago ezak izan, baina ezin dut erakutsi, eta ni naiz kapitain eta ni naiz taldea bultzatu behar duena. Eduki zenuten pertsonaren bat arlo psikologikoa lantzen lagundu zizuena? Bai, azkenean, lehen esan duen bezala, gaur egun ja buruai importantzia gero eta gehiago ematen, eta guk garai hartan, realian uste bost urtien eduki inula coach bat, eta nik azkenean kariño asko diot, ez? Asko lagundu izan dizigun, bai da noi, sufritzen gozenea gehiago. Batzuk igual momentu hartan ez zegoen bihar, elkarrezketa, saio horiek, beste batzuk bai, beste batzuk beti begoe gehiago, beste batzuk gutxio, baina nik uste importantia da laulako pertsona bat eukitzia bintzat ekipuan, taldetik gertu, momentu oro, zuri esku gotatzeko, esaneten bezala azkenean nik uste gaur egun importantiena burua dela. Zeintzuk dira kirolari gazte batek eduki barrituen balore edo balioak, bere helburuak, ametsak egiteko? Nik uste konstantzia esan nizun, ez? Esan nizuten bezala 11 urteken hasi nintzen nire realian, eta joara asko ezautu ditut. Urte askuan oso onak zatozenak, baina, azkenian hemen importantiena egunerokotasuna. Eta egunerokotasunean azkenean lan baten bizu. Ezin dezuen aste honetan gauza egin gaudu, aurrengoan ez dakate gogo itxiot, ni beti dut importantiena gogo itxien dakasun egunetan itxia da. Ze gogara kasunean egingo zu, baina ez dakasunean horren behar da. Orduan, nik asko ezautu ditut, igual gaztetan ez egunak destakatzen horren beste, baina, konstantzian bitxartez, bere gaitxasunak mejora horregue, eta, hor doz, ez? Azkenean, heldu india, eta beste batzuk gaztetan ono zianak, azkenean atzien gaudia, beste bat bere lanakin fuerte datorrelako. Azkenean, konstante aldin bazara egiten duzun horretan, hobetzen zoaz eta sinisten baduzu, autokonfiantzari baldin baduzu, emaitzen emango da. Baina hori lotuta, segi pelotan txokoa, horti dator konstantziatik, ez? Nire aitak beti esaten zian, zu segi pelotan, segi, edozer gauzetan. Eta gero, edozer kuadrilan eta edozer gauzetarako helburu bat bazen nuen, esaten nuen, zu segi pelotan, edozer, neska bat segi, lan bat hau lortu nahi, segi pelotan. Eta netzako konstantziare bai, klabe nagusia da bai. Komentatzen ginen bezala, itzulera igual, etzen izan amestua, bai, sufritu egin zenuen, lesioetatik batez ere. Zer sentitu zenuen zure partetik dena jarri, lan guztiak egin, eta emaitzak iristen ez direla ikusi zenuenean? Azkenean ez da erreza, ez? Momentu horietan, etortzazu gaina gauza bat zuk ez dezun espero, lesio larri bat. Nire kasuen izan zen lesio, hain larria esan, baina pixkat komplika bintzan. Hasi nintzen nian jolazten, berriz beste lesio bat eukinoan, beste operazio bat, aurreko lesioen dakan ondo, beste operazio bat, eta azkenean zuk hor beti medizu kaso, ulertzeuen nahi asunto hortan, ez? Medikuai, preparadore fizikuai. Eta, prozesu bat eramatezu, batzutan prozesu horrek ondo itxeu, bestatzutan ez. Nire kasuan, rekuperazio horrek nahi baino gehiago iraun zoan, eta minakin segitzen doan, ez? Eta
ez da erreza, azkenean, ba, zuk etxia esate zuen ariketak, prozesu bat eramatia, eta ikustia, ba, mejorik ez dezula igartzen, noen ikan mina dakazula, ez? Bueno, azkenean beti pentsatu izan, bai, ez, denporiak dana sendatzen nola, eta ez, konstantzia, ez, ba, segi lanian, eta jauko da bisarko eguna, eta bueno, argi pixkat ikusiko zu, eta hola izan da, ez, azkenean duke, ba, bueno, zalantzak izan ditut, ez, aber, ze izango da, no, zela maitxukoran asuntua, bueno, zorionez, borixen, argixe ikusi noan, disfruta honan beste denpora batez, eta bueno, azkenean bizitzi ez datorre nahi desun bezala, ez, ba, niri momentu hartan ba, birian harri horiek ipiniko zian, beste batei ba, beste gauza pasauko esako, baina, bueno, azkenean, esan nuna, ez, egin behar da burrukan, eta hori da, gauzak itxiko dira bizitzara, denez izango ideala, gune dugun bezala, baina kuestioa da, etortzen den horri nola heltzen diogun, ez? Zein garen. Eta, bueno, Realeko etapari ere amaiera jarri, eta Ameriketara bidaiatzea erabaki zenuen, konta iguzu? Bai, ba, bueno, azkenean horren beste urte Realien neuna gero, ba, beti galdetu izan dio neure buruai, ez? Aber, zela izango zen amaieria, ez? Eta bueno, azken urte hortan, klarunakan ja ikusten noan, bueno, enauala, ba, bueno, disfrutatzen neuna inoan bezala, eta, ba, bueno, momentua aiauzola eta izan, ba, klarunakan, ez, beti pentsa izan ez zela izango zen, baina momentua aiauzan da, zen, bueno, listo. Eta, bueno, azkenean, ba, neskiekin izketan, aber, zer nahi ginen, zer nahi noan, eta bueno, hori zen, azkenean beste esperientzia ban egin bizi, hemendikan kanpo, da, bueno, estatu batua esan ez, lehengo aukeria, ba, bueno, lehengo nahi hori, eta, bueno, suertez ba, azken momentuan etorri zan aukera hori, zean, hango ligan sartzea ez derreza, azkenean liga pribatua da, eta, bueno, ba, ja, nire edadiakin ba, ez da oso erreza sartzea, eta, bueno, ba, zorionez ba, sartu ginen, da gizien ba, hangabizoen disfrutatzen eta gustora. Eta, zer moduz bizi da, Asier, Ameriketan? Ba, arki izan oso ondo, oso gustora gabiz, egin dugu ere, bueno, lagun taldia, bai, bueno, taldetikan kanpo, ba, bueno, hori zen ez, bizi lagunakin, behin lagunakin eta izan gustora, azkenen beste bizitza estilo bat da, beste kultura bat, beste oitxura batzuk, baina, bueno, izan gustora gabiz, neskire disfrutatzen, nire hori ere azkenean oso importantia dela, eta hori zen, azkenean neuk ere ba, relatikan ertena pixkate nivela baja nahi noen, exigentzia pixkate baja nahi noen, azkenean ba, exigentzia hemen lehenko mailan eta Imanalekin bauenikan handixora, eta gero eukireten gauzean akin ere, eta hori zen, bizi mailako ere beste esperientzia ban egin nuen, ba, bueno, beste kultura bizi, beste hizkuntza bat, eta gustora gabiz. Aipatu dugu Euskal Herriko kultura, izaera eta Madrileko asko aldatzen dela. Zenbateko aldaketa dago Euskal kultura eta kultura amerikarraren artean? Ba, asko ez geixo, ez nik uste Euskaldunok geixo gehala, bueno, pixkate eskutatzekuak, o eserak ustekuak horren beste, eta han aldiz, kontraixu, ez, dana guztetako erakutzi, aparentau, zer daken naizta eukiez, dana, kirolarluan ere dana, ez bakarregan kirolea zentrau, tipo show eta olakuak. Azkenean, bueno, gauza asko aldatzen dira, baina, bueno, nik uste beti importantea dela, bai, ez, ikustia, bueno, bestien oitxurak, nola bizi dian, gero baloratzeko bai zeuria eta ikusteko, bueno, zelako politxaren geure herrixea, ez. Bala, Asier, eta zer aholku emango zinoke gaur egun 15-16 urte zituen Asier Ilarrari? Esan detena, ez, azkenean disfrutatzen segitzeko. Bizitziek eramango izula alde batea bestea, amets bat egiko zula, baina importantiena prozesua disfrutatziara, eta bide hortan, aldezula
nahiz eta igual guain pentsau gauza bat gustatzen zazula, igual beste adar bat digan jutezea, eta beste gauzaten amaitzezu, o beste ekipa ez, baina bueno, importantiena hori xenala, disfrutatzia, eta bizarko gunean izango dana, baina mintzate posikan eotia txen zuzenakin. Ba, nik uste altuago esan daitekela, garbiago ez, benetan, nik uste gomendio bikaina dela, Eta bueno, nire partetikan hauxe izan da gaurkoz, nahiko nizuke, hemen denak, etortzen diren guztiak, ari dira, bueno, pelotatxo bat firmatzen, eta zuk ere, zure firmatxoa egiten baduzu. Oso ondo. Hemen txutziko dugu. Zer muzko letrakan, Asierrek. Lehen honakan, Lehen hona. Oso ondo, mentxe gara dugu. Arkiba. Oso ondo, haneuke mentxe opari bat seguentzako, baina Dalasaldian gabiz burrukan, eta bueno, mendakate kamisetia seguentzako. Dotorea. Eskerrik asko. Han bi kamisete biltzitzugu, eta... Bitu. Bueno, ongiriotzen bat zaizu, hasi, ingo duguna da, zozketatu ingo dugu, hemen gaur ikusten dauden guztien artean, eta sare sozialetan, bueno, komentarioen bat, parte hartzen duten guztien artean, zozketatuko dugu, zure kamisita. Oso ondo. Así que mila esker. Baize. Eta bakit proiektu berria datoz dela zure bizitzara, así que sorterik onena. Vale, eskertzen da. Gustora nahi nebere. Eskerrik asko.